Arratsaldeon, Arratsaldeon, Jon. hemen Gaztelekuan gaude. Bai. Zen nolako arrazoi eman zuen sortzeko Gaztelekua Astigarragan? Esango nuke, azken finean, ez zegolako ezer nerabeentzako herrian, ez? Behaien aisiaz eta modu ezitzaile batian disfrutatzeko, eta horrek bultzatun zuen pixkat herri mailan egotea zerbait beraientzako. Azken finean, behaiek aisian eukitzea ere bai, aisialdi ezitzaile bat, ez? Nerabiak eukitzea espazioak non posible dituzten beraien kezka, beraien arazoak, beraien beharroiek, ez, nunbait trasladatu. Azken finean, gu figura bezala ez gea ez irakasle ez guraso, eta nahiz eta helduak izan, gea pixkat erreferentzi puntu bat ezela, eta hemen atatzen dira gai potoloak beraiekin lantzeko. Guk eskaintzen duguna da, nerabeek eukitzea behaien espazio seguru bat, guretzako hau da espazio segurua beraiei eskaintzen diaguna, eta adibidez, ematen diegu, eukitze ditugu modalidades desberdinak. Astean zehar eta asteburutan esango genuke desberdina dela hemengo erabilera, orokorren erakitzen dugu asteartetik igandera, eta asteartetik ostiralera eukitzen dugu lagunki deitzen diogun hori. Lagunkide etortzen diala, jolasten dute, hemen gurekin egoten dizketan, pixkat libre. Eta gero, eukitzen dute, asteburutan ematen diegu eskaintza, ekintzak eta proposamena dira. Leheno igual bai egiten genitula parte hartu hartzuten, baina ikusten jungean enean ibilbide honetan, ikusi dugu diala proposamena. Dirak jarduerak edo aktibidade nagusiak, edo destakatzen dira, esanguratsuak. Hola, hemen egiten ditugunak urtean zehar sukaldaritza gustatzen zaie asko. Zebek etortzen dira pixkatola, gorroneatzea pixkatola, merienda, gustatzen zaie asko, eta gero irteera berezik eta ditugunean karsetara jutea, oain adibidez bihar lasertajera goaz, holako irteerak asko gustatzen zaizki. Gaztelekua zer lotura dakat herrigintzarekin? Nola uztartzen duzue jarduera? Azken finean hasi zen pixkat herrigintzan sartzen hasi ginean, ze ikuste genuen bai herriak edo inguruko guztiak ez zutela kontutan hartzen asko nerabeen iritzia edo Eta orduan gelditzen zen pixkat hankamotx, ez? Eta orduan hasi ginean pixkat herri mailan bezala, izu hemen gaude. Nerabeek ere badute hitza, orduan gu gea pixkat beraiekin, beraien hitza guk helduen horietara hurbiltzeko, ez? Igual pixka zaieten zaie, saiatu izan gehala elkarrekin, tonutxiren hiri hori hortan zentratzen eta... Harremana besteriko taldekin, adibidez Xaguxar eta horiekin ere... Pixkanaka jongea hori egiten, hasi geha era, ja urte de... Koordinazio lan bat, ez? Urte de xenteguaz eragile ezberdinekin, baina izan da pixkat prozesu hortan, ez? Hemen gaude, guk ere hitza dakagu, eta neraben hitz hori herri mailan egon behar du. Eta orduan gaur egun ja kontutan hartzen dituzten nerabeak, orduan askotan deitzen digute, parte hartzen dugu espazio ezberdinetan, herri mailan ere egiten dian festak edo parte hartzeetan ere egiten dugu guk ere hitza eman. Maider, hezitzaile moduan, zenbat hemen jarduera honetan? Gea 5 lantaldean. Lantaldean gaude 5. Eta nola definituko zenuke zeuen buruan jarduera honetan? Babesleak, hezitzaileak, sustatzaileak? Bidelagun. Bidelagun. Gugea bidelagun, neraben bidelagun guk hola definitzen dugu gure burua. Azken finean dalako etapa bastante, enuke esango gogorra, baino bada biluzik daude hor berriz, haur txikia bezala, ez? Eta ateatzen dira gurasoen magaletik, ja dijoaz beste zea batera, ez? Eta orduan guk, beraien lehen esan dut bezala, beraien kezkak eta horiek pixka sustatzeko eta laguntzeko bidelagun lan hartzen dugu guk. Azkenean lehen esan duten bezala, ez gea irakasle, ez gea guraso, eta orduan hemen atatzen dira gai potoloa gauza dexente, eta orduan lanketa hori egiteko konfiantza behar dute. Txana honak beti laguntzeko daude, eta azkenean bere lagun bat. Eta gurasoentzat eta azkenean ere segurtasuna ematen die. Dago norbait kontrolatzen duena gauza eta hola, eta segurtasuna ematen dute. Igual datozte nerabei animatzeko honea etortzea, zeren hau tokia dago oso ondo, eta hau mantentzea. Eta hau batzuentzat da privilegiau.
azkenean pues, oso ondo dagoela. Bai. Eta egia esan oso herri jatorra da, orduan, bai, beti eskuzabaltasunez ez emateko eta bai jasotzeko beraiek hemen. Ze ondo, Bai. jo, mi esker. Bai, zuri. Zula saldi hau, Bai, goxo-goxo egiteagatik. zuri, eskerrik asko entzuteagatik. Zuri. Bai.